Bueno, EAS, Euskal Alderdi Sozialista, sortu genduen, nolabait esateko transizio garaian, Pitor Kapanaga gaukan, baserri bat errentan, oletan, eta oleta Araba da. Joen, aprapos esan dut hori, baina intentzinoz. Eta gogoratzen az, EASen sortzailetaikoak izan ginen, besteak beste zera Pitor Kapanagaren iloba, hilzana, Felipe, bai jauna, Felipe Alaina Kapanaga, eta zera, batzarra izan, oletako baserri horreta, itxaten genduen Patxi Zabaleta, besteak beste. Bat ezpada, bat joan zan, zerera, errepidera, kurutera, segetik egiten zan, Araba intentzinoz ingendun, ez da. Baina, ikusi behar da, transizioen gauzak ez hau esan ondino argi, arrizkitzen zeinen, neurri baten bai, ero neurri baten ez, segidu eitea bien, baten dugu da zabilek, Segidu eta rapatu ezkero barrura. Hori, Durangoko tenitiak, señor Lizundia, usted no le cogeremos pintando paredes, pero usted es de los que aconseja a los que pintan. Sabemos que usted es de los que aconseja a los que pintan. Eta EAStik, gero EASetik edo zer egin zen? Bueno, claro, gero bihurtu zen, HEAS, zan, Herriko Alderdi Sozialista. Orduen hau esan hor, Davant eta beste batzuk iparraldien. Iparraldia, egualdia salkartu zanien, egin zan EAS. EHAS. Hori, zerape kontetan dau, Davantepe kontetan dau. Eta, bueno, gero txu hau, sortuko zen Herriko Alderdi Sozialista iraultzailea. Bueno, ja, pixka bat, beharrezkoa zen, momentu horretan, ez da, iraultzailea idei revoluzionario, ez da, iraultzaileena. Ez da, sartuko eban, enaz gogoratzen. Zer ikusi zuen hasik herri batasuna? Sortzailetakoa izen zen? Bai, sortzailetakoa, baina ez bakarrik zera, hasi, baizik eta SB, ANV, eta ANV zola gaiztuena, SB Erzila, bat aipatzearen, Juan Luis.